Bueno, ikusiko dugu zer gertatzen den, gainera azkeneko derbian, aurrekoan, Sadarren jogaturikoan, Atletikek irabazi egin zuen, eta orain... Mejo Kodro, area barruan sartu daiteke, sartu da Jaurti! Falta, zuzenean! Eta Atletikekoen zorionerako, baloia kanpora joan da. Argi dagoena da, Asier teknika handiko jokalaria dela Carlosen. Onda, Jenar Randrino eta Oskar Tabuenka. Urrutiaren... Belargune horrekin. Imanol area barruan sartu da! Eta hor daukagu, errepikapena. Bueno, nik esango nuke bere burua lurrera bota duela. Argi eta garbi hor Imanolek. Bai, hor ikusten dena... Urbil zegoen gainean Andújar Oliver. Behar bada falta egiten hor dator, Tabuenka. Ea, hor dator falta egiten, bultzatu. Bere eskubiko besotik heldu, baina area barrura sartu den. Tan bera da epailea eta oraingoan gaina posizio ona zuen, Valverde bakarrik, Jaurti, gol! Atletikek bat eta hutsekoa sartu du partiduaren 22. minutuan. Pase izugarri ona eman diote Txingurri Valverderi eta gasteiztarrak ez du hutsik egin zein ondo kolokatu duen baloia. Eta Juberok, kasunkez ere, barriketan hor da, pasea oso ona da benetan, ez zegoen jokozkanpo Garra zegoen hor atzerago. Valverde eta ezkerrarekin, baloia, azpikaldetik, Juberoren sareetan utzi du, Kuko Zigandak pasea. Horrela da bai, Kuko Zigandaren pasea, sakonean, lehen komentatu dugu jokaldi bat horrelako horrek igual badez bada, ez dakit ba, igual Andújar nahastu egin. Hori egin beharra dago. Defentsa kolokatu egin. Aze, Jaurtiketa! Okarra zoan nago, Imanolen bai, hori ezin da egin. Atzera begiratu ikusian dagoela, eta gainera urrundu ez baloia. Eta Mendigurenek berriz, bitan pentsatu gabe, Jaurti du. Valverde, Kuko Ziganda baloia eske! 2 eta hutseko gola egin du. Kuko Zigandak, norgehiagokan, 39 eman duen. Guerrerok oso ondo Valverde berriro ere, eta lehen Zigandak Valverderi eman badio baloia gol egin zezan, asistentzia orain, Gasteizekoak, Iruñakoari. Oso jokaldi polita izan da, kontraraso azkarra oso ondo eraman da. Bueno, erdi huts egin du, aurrelari nafarrak, baina azkenean saretara bidali du baloia. Kuko Ziganda berak markatu dio gainera Ernesto Valverderi nora bidali baloia. Deimaz, berandu iritsi da, Jubero haserre, baina utsa behar bada han egalean faltazen gizonean egon da. Hau da, Guerrerok bakarrik ikusi du Valverde. Bueno, Kodro ondo izanez, iaz. Erdiratu baita bigarren aldiz ere bai! Zuenean baloi hori aurrera emateko. Hor dago errepikatuta, bigarren erdiraketa da hau, Estibalizik egin duena, ondo roska. Bai, argi da garbi. Kontrola, Urrutia barruraino doa, pasea, Valverderentza da, Valverde eta Jubero! Berbera daukagu, San Mamesen hor da errepikapena ez dago ez, jogoz kanporik egia da. Valverde eta Jubero, eta oso ondo Jubero oraingoan. Egin duen aldaketarekin badirudi Jontosiak ez duela. Derrigor behar du gol bat Realak. Jokalariren baten ere ikutu egin duela eta desbideratu egin duela. Giza esian joduela baloi horrek, kuruzen jokaldi arrebigaturik. Baina oso reflejo onak erakutsi ditu berriro ere Valentziak. Izan ere, zailenak, aukera onak, baina horrela atera eta ez behintzat. Fuentes, Ozeano bakarrik, baloia goitik! Baloia loratu egin du, hor duzu jokaldi arrebigaturik. Behar bada jokozkanpoko posizionez, bez, bera ez, Ozeano, baina bai ordeak Kodro. Ez du ezerra dirazi zutan, beste batzutan ez. Atleti orain erasoan, jokaldi hau garbia da! Egin dio, askotan hori hor da berriro ere, pasea ona, bakarrik Ziganda begiratu egin du aber laguntzera zetorren Guerrero ala ez. Ekin bat, bizkortu egin dela, Alkizarea barruan, irten egin behar izan du areatik. Buruz eta jaurtitzeko prest! Kodro! Lehen esaten ari ginen, lehen zatian komentatu dugu behar bada Samameseko ikuslegoak ez diola barkatzen Kuko Zigandari. Halako utxik... Eta astero,
Jubero atean titular modura, Alkizarea barruan, baloi hori atzera bota beharko luke, iritsi da. Zatia amaitu horretik ja 2 eta huts galtzen ari ziren Toxaken gizonak. Ikuna egiten ari dela, batez ere 2 eta huts galtzen doalako bigarren zati osoan, baina ez du amorerik eman. Eta baita gero, kontrako ere, Valentziaren eskueta da. Golura. Gaurkoan oso deskaratua. Bere besoa ere altxatu egin Fuentesek du. erdiratu egin du hor, baina area txikira atera zaio baloi hori. Eskuarekin, Loinazek. Ezkerraletik sartuko da orain Nafarra, larra du parean, area barrura! Indarrez! Bai, azken minutuan, gutxigatik ez du lortu gola, 3. gola, Atletike jokaldi honetan. Primeran eraman du baloi aurrera, Kubo Zigandak, Angelu Motetik sartu nahi izan dio